Ez, gaur... Egunon, eguerdion. Arrasatek Euskal Herriko herrien artean leku berezia ukandu eta du. Aitzinari izan da ekonomian, baina ez ekonomian soilik. Baizik eta euskalgintzan ere bai. Dudarik gabe, sohutako ikastolaren dako, xantza edo zorte handia da, bide laguntako ukaitia arrasateko adiskideak. Eperra ikastola berria, eraiki zenetik, orain arteko saski saltzeetara. Batean behar dugun eskola eraikitzeko, eta bestian, harremanen bidez euskararen herria eraikitzeko, hona din ez garenan partez ere, eskerik anitz. Ohore handia da, zuen herrian, gure ikastolako ordezkaritza izaitea. Baitakigu, zer garrantzi duen siberoak, beste lujaldeekin, harremanen garratzean. Horren lekuko dugu, jazdanik Oiartzuneko Haurzaro ikastolarekin izenpetu dugun hitzarmena. Haurren arteko eta gurasoen arteko elkar trokatzeak azkartzeko. Gaur eta bihar ere, jarraiki beharko dugu eraikitzen. Gaur eta bihar ere, geiki daitezen siberutarrak, gipuzkoarrak eta azkenean euskaldunak. Besarkada bero-bero bat Siberuko euskaldetik. Eta, por bat egunerako daukun ekitalditxakin jarraituaz, portaloi elkartekuak kantuan animako daue girua, siberotarren kantuekin batera, eta nik hitzauekin komentatuko animatu, siberatoar produktuak ezagutzeko, siberatorren inguruak turismorako eta herriak elkartu trukerako eta jendeari animatu siberora joatera eta ezagutzera eta elkarlana eta elkar ezagutu daigunetan. Eta bastakitu portaloikuak eta siberotarrak gerturatzen badia, kantuan da girotxo bat ezaiteko. Komentau gero, Paskal ostean atzaldian beba, ibeliko garela kalian zigar kantuak ineta.